Hizkuntza gutxituak orain ikusezinak dira Espainiako Kongresuan, baina hil honen bukaeran onartu nahi dute Kongresuan hauek erabiltzeko araudia. Ez ordea Senatuan. Aldaketan ofizialtasuna aitortua duten hizkuntzei eragiten die, hau da euskara, katalana, galiziera eta aranera, baina asturiera edo aragoiera kanpo geldituko lirakete. Erreformaren presasko tramitazioa adostu dute PSOE, Sumar, Esquerra, EH Bildu, EAJ eta Benega alderdiek. Junts akordiotik kanpo geratu da. Asmoa erreforma 2 asteren buruan onartzea da. Alberto Núñez Feijóok irailaren 26 eta 27an egingo duen inbestidura saioan aplikatzeko. Ez da espero arazorik izango denik erreforma onartzeko eta momentu hortatik aurrera erabili ahal izango dute diputatuek euskara, katalana edo galiziera. Ez ordea idatzizkoetan. Hontarako 6 hilabeteko tartea ezarri da ganberako zerbitzuak egokitzeko eta beharrezko baliabide material eta pertsonalak jartzeko itzulpen eta interpretazio zerbitzuetan. Euskalgintzaren Kontseiluak jauzi bat egiteko eskatu du hezkuntzaren arloko hizkuntza politiketan. Egin duten azterketa nazional batean ondorioztatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko hezkuntza errealitatean euskara gehiago behar dela. Legebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Gaur ego Euskal Herriko ikaslak eskolara itzulera izan dute, baina ez da guztiz normaltasunez eman itzulera. Izan ere, ikastetxe publikoetako 10.000 ikasle eskola garraio zerbitzu gabe gelditu dira. Gipuzkoan bai bete dituzte linea eta zerbitzu guztiak, baina Bizkaian eta Araban ez ordea. Atzo, enpresak zerbitzua ematera derrigortzen dituen legea agindua argitaratu zen, baina garraio enpresek elegitea jarriko dituzte haren kontra. Argi erantzun diote horri ere, ordeaz erantzunkizunak hartu beharko dituztela zerbitzuak guztiz eskaintza erabaki ez izanagatik. Politikan PP kritiko agertu da hizkuntzak onartzeko legearen aurrean eta irailaren 26 eta 27ko inbestiduraren harira, Feijóok inbestidura babesteko Puigdemontek proposamenen aurrean hausnartzeko deia egin dio Sánchezi. Amnistia eta independentzia erreferenduma onartzea onartezina dela azpimarratu du honek. Mexikoko auzitegi gorenak erakunde feminista batek aurkeztutako babes helegite bat aho batez onartu du eta horrek maila federalean babes konstituzionala eman dio abortatzeko eskubideari. Ebatzi dute abortuaren kontra Mexikoko zigor kodean dauden neurriak konstituzioaren kontrakoak direla eta giza eskubideak urratzen dituela argudiatu du. Orain gizarte segurantzaren instituzioak eta Mexikoko estatuko langileen segurantza eta gizarte zerbitzuen institutuak abortatzeko eskubidea bermatu beharko dute. Eta igande honetan, Korreala lasterketa inklusiboaren 2. edizioa izango da Gasteizen.
Kaixo eguerdion, hizkuntza gutxituak orain ikusezinak dira Espainiako Kongresuan, baina hil honen bukaeran onartu nahi dute Kongresuan hauek erabiltzeko araudia, ez ordea Senatuan. Aldaketan ofizialtasuna aitortuta duten hizkuntzei eragingo die, hau da euskara, katalana, galiziera eta aranera, baina asturiera edo aragoiera kanpo geldituko lirakete. Erreformaren presasko tramitazioa adostu dute PSOE, Sumar, Esquerra, EH Bildu, EAJ eta ben alderdiek. Junts akordiotik kanpo gelditu da. Asmoa erreforma 2 asteren buruan onartzea da, Alberto Núñez Feijóok irailaren 26 eta 27 egingo duen inbestidura saioan aplikatzeko. Ez da espero arazorik izango denik erreforma onartzeko eta momentu hortatik aurrera erabili ahal izango dute diputatuek euskara, katalana edo galiziera. Ez ordea idatzizkoetan, ontarako 6 hilabeteteko tartea ezarriko da ganberako zerbitzuak egokitzeko eta beharrezko baliabide materialak eta pertsonalak jartzeko itzulpen eta interpretazio zerbitzuetan. PP kritiko agertu da hizkuntzak onartzeko legearen aurrean eta irailaren 26 eta 27ko inbestiduraren harira Feijóok inbestidura babesteko Puigdemontek proposatutaren aurrean hausnartzeko deia egin dio Sánchezi. Amnistia eta independentzia referenduma onartzea onartezina dela azpimarratu du honek. L'abandonament complet i efectiu de la via judicial contra l'independentisme i els independentistes. Això és a l'abast del Parlament espanyol a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014, però també és responsabilitat del govern en funcions. Nazioartera jauzi Ipar Irlandako gatazka armatuaren garaiko hilketen akusatuek amnistia jasoko dute, hoiei buruzko ikerketan kooperatzen badute. Erresuma Batuko Komunen ganberan eman dio oniritzia lege proiektuari, beraz, auzipetzeak preskribitzea ekarriko du honek beste hainbat ondorioren artean. Honen aurrean errepublikarrak, unionistak, biktimen taldeak, gobernuz kanpoko erakundeak eta Europako Kontseiluak kontra azaldu dira, baina Erresuma Batuko gobernuak aurrera egitea erabaki du. Eta gaurkoan Asier Blas EHUko irakaslea eta politikan aditua izan dugu gurean eguerdiko magazinean, hemen elkarrizketaren aurrerapen txikia. Prozesu luzea da. Hau da, prozesu luze horretan dudari gabe hau mugarri importante bada. BRICS taldea aurten beraientzako urte garrantzitsua izan da. Alde batetik, orain arte ziren 5 herrialde horiek, Brasil, India, Txina, Rusia eta Hego Afrika, 5ek lehenengo aldiz gainditu dute G7 barne produktu gordinari dagokionean erosalmenaren parekotasunean. Hau da, dolar korronteetan edo erosalmenean, ez da, esango genuke.
Erosalmenean lehenengo aldiz, 5 hauek aurre hartu diote G7-ari. Eta orain, edapen honekin, zabalkunde honek ekarriko ditu beste 6 herrialde, dudarik gabe sendotuko dutenak beraien ekonomia. Euskarara itzuliaz, Euskalgintzaren Kontseiluak jauzi bat egiteko eskatu du hezkuntzaren arloko hizkuntza politiketan, egin duten azterketa nazional batean ondorioztatu dute Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko hezkuntza errealitatean euskara gehiago behar dela. Legebiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta ere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez, han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Ikasturtea hasi berritan Seaskako arduradunek agerraldia egin dute. Ikasturte berriko datuak zehazteko izan ere, 4.200 ikasle arituko dira orotara Ipar Euskal Herriko Seaska sarea osatzen duten 39 ikastoletan. Lehen eskola egunean gainera azken eskola estreinatu zuten, zeinak Katalin Elizalde izena jasoko duen. Nabarmendu dute aurten datuek gora egin dutela Baionako eskualdean bereziki. Katalin Elizalderen 82 haurrak beste ikastoletako kopuruei gehituko zaizkie. Astelenean, 4.170 ikasleak egin dute sartzea ikastoletan. Joan den astean lizitatu gabeko ibilbideetan jarduera hartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen Jaurlaritzak. Eskola Garraio konpainiek agindu horren aurkako helegitea aurkeztea erabaki dute. Hori dela eta Nerea eskola lehenengo egunean Araba eta Bizkaian eskola garraio zerbitzuak ez dira guztiz bete, ezta? Araban eta Bizkaian garraio enpresek hezkuntza sailari planto egin eta ez dute zerbitzua eskaini lehenengo eskola egunean. 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira. Konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan. Eskola garraioko enpresen eta hezkuntza sailaren arteko eztabaidaren ondorioz, 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira irailaren 7an. Hau da, eskola lehenengo egunean. Pasaden astean Eusko Jaurlaritzak lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen. Horrela, enpresa bakoitzak joan den ikasturtean egindako ibilbideetan zerbitzua ematea bermatu nahi du. Zerbitzua bermatu gabe duten ibilbideetan, iazko ikasturtean zerbitzua ematen zuten enpresek bete beharko dute premia hori.
garraio enpresa bakoitzaren kostu erreala ordainduko da eta 6% etekin industriala aplikatuko zaio indarrean dagoen legediak agintzen duen moduan. Horrekin batera Jokin Bildarratz Hezkuntza Sailaren sailburuak ohartarazi zuen, enpresa horietako batzuen artean jardunbide susmagarriak atzeman dituztela, prezioak itunduz eta puztuz eta lehiaketa publikora ez aurkeztuz. Praktika horien ondorioz aurtengo ibilbideen 30% bakarrik daude lizitatuta eta alde nabarmenak daude lurraldeen artean. Gipuzkoan ibilbideen 80% bermatuta dagoen arren, Araban soilik 17% bete da, eta Bizkaian ez da lizitaziorik egin. Garraio konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan, errentagarritasuna arriskuan jartzeraino. Gainera, argudiatu dute, Hezkuntza Sailaren aginduari menez egiteko eskubidea dutela. Eskola garraioa ez delako funtsezko zerbitzua. Legegintzaldi berria hasi zenetik Iruñeko alkateak 2 obra esanguratsuren auzia piztu du. Lehendabizi Gurutzen Parantzako parkina eta orain Sarasate pasealekua. 2 proiektuak biltzen dituen azaleran zuhaitz handi asko dago eta horrek zer esana ekarri du Zabalguneko auzokideengan. Momentuz, lehendabiziko obra aldi baterako geratu da orain auzitan Sarasateren erreforma dago, oposizioak obraren txosten gehiago eskatu dizkio UPNeri. Kristina Ibarrola Iruñeko aginte makila hartu duenetik 2 obra polemikorekin hasteko nahiari ekin dio. Lehendabizi Gurutzen Parantza. Bertan, parkina egiteko intentzioarekin esitu zuen ingurua, baina auzokideak antolatu eta parkinaren kontran martxan jarri zirenez, aldi baterako bederen geldiaraztea lortu zuten. Gogora dezagun plaza horretako ondare naturala oso handia dela. Duela 70 urte landatutako zuhaitz erraldoiak daudela bertan eta Zabalguneko arnasgunea dela. Bada orain, Iruñeko alkateak beste obra polemiko bati ekiteko asmoa adierazi du. Iruñeko Sarasate pasealekua. Non berriz ere zuhaitz erraldoien ondare handi batekin egiten dugun topo. Pasaden legealdian, laukoak bultzatutako obra hori, Navarra Sumak, PPk eta UPNren koalizioak bereganatu nahi izan zuten proiektu baten bidez, non zuhaitzen mozketa kolokan zegoen. 4 urte beranduago, proiektua harrartu nahi du Ibarrolak. Ni uste dut Sarasaten daudela oso ongi zuhaitz horiek, zeren uste dute zonalde berde bat eta hor egon daiteko oso gustora, eta orduan hori kentzea da pixkat pena, baina bueno. Hori, ez da beharra igual, ez dakit. Bai, ez horrenek egin dute nahi dutena, baina bueno, baina hori dago iritzia. Ba, bueno, hemen da zemento eta zemento. Momentuz, Iruñeko zuhaitz haunitzen etorkizuna kolokan dago. Baina gogora dezagun UPNek minorian gobernatzen duela udalean, eta gehiengoak azken obra honen txosten gehiago eskatu duela. Motela eta oztopoz betea izan da Irunen eta Hondarribian alarde parekideen alde dauden gizonek eta emakumek egin behar izan duten bidea. Hondarribian bihar egingo dute alardea eta 26 urte dira dagoeneko alarde publiko parekide eta bakarra eskatzen duela Jaizkibel konpainiak. Urratxiki baina lorpen handikoak eman dituzte urtez urte eta aurten lehenengo aldiz historian Hondarribiko udala karrera egingo dio desfile parekideari. Era berean aurreneko egingo dio harrera EAJ-ko aldun nagusi batek. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8:00 hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek, eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo aurten Hondarribian, abotsan hitz dago orain indarrean, urteetan eaiota egon denean. Jeltzalek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela abotsan hitz plataformako Igorren Paran alkateak.
Bere lehen alartea izango da biharko alkate gisa. Udalbatzako gainerako zinegotziei eskatu die bi autoei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dion harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diot harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean Elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Antxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko ararteko tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako Aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egon zela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli. Baina EAJko aldun nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du, xumea, biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia, eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere, tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Joan den uztaila indarkeria matxistaren hilabeteri txarrena izan da, esaterako Nafarroan 205 salaketa jaso ziren, erdia baino gehiago indarkeria fisiko eta psikologikoagatik eta horietatik 45 sexu indarkeriagatik. Nafarroak 1180 salaketa pilatu zituen urtarriletik uztailera bitartean. Nafarroako uztaileko emakumeen kontrako indarkeria matxistaren salaketa datuak eskandalugarriak dira. Estatistiken arabera, uda violentzia gehien pairatzen omen den urtaroa bada, Sanferminek ere badute eragina. Nafarroako emakumeen aurkako indarkeriagatiko polizia salaketen txostenak erakusten duenez, uztailean salaketen 142 hiriburuan izan dira. Uztailean aurkeztutako salaketak 208 dira. Foru Erkidegoan azken urteetan hilabete batean erregistratutako prozedura kopururik handiena. Indarkeriarik salatuena indarkeria fisikoa da oraindik ere. Horrek agerian uzten du indarkeria fisikoa dela gehien bat indarkeriatzat hartzen dena, eta beraz salatzeko errezena dena. Uztailean 105 salaketa aurkeztu ziren indarkeria fisiko eta psikologikoagatik. Salaketen ia erdiak. Bertze 18 salaketa indarkeria psikologikoagatik. 37 salaketa babes agindua urratzeagatik eta bertze 45 salaketa sexu indarkeriagatik. Azken horietatik 11 biktima adingabeak dira. Bukatzeko urtarrietik uztailera 1180 salaketa jarri dira indarkeria matxistagatik. Nafarroak hausnarketarako tenore hartu beharko du orain. Kultura alorrean irailaren 11tik 17 nazioarteko mago ospetsuenak Gasteizen izango dira. Magialdiaren edizio berria hurrengo astelehenean hasiko da eta egitarauak 39 magok osatzen dute. Printzipal antzokia Gasteizko zenbait eraikin ospetsuak eta kaleak besteak beste magiaren agertokiak izango dira hurrengo egunetan. Gainera ikuskizunaz gain tailerrak eta lehiaketak ere antolatu dira. Sarrerak salgai daude magialdiaren webgunean eta aplikazioan. Aurten magialdiaren 35. edizioa izango da. Urtero jaialdiak Gasteiz magiaren hiriburua bihurtzen du, eta nazioarteko mago eta artista ospetsuenak erakartzen ditu. 2023ko edizioan 40 mago inguruk parte hartuko dute. Italiatik, Argentinatik eta Japoniatik besteak beste iritzitakoak. Magialdiaren antolatzaileek balioan jarri dute jaialdiak izan duen bilakaera. Izan ere, Japoniatik etorriko dira Gasteizko jaialdiari buruzko erreportaje bat grabatzera. Nosotros siempre hemos considerado que hay veces una idea equivocada de que la magia está siempre relacionada con los niños. Nosotros damos espectáculos para adultos, para niños, para familias,
pero sí que creemos que dentro de la programación tiene que haber un espectáculo especial para los niños. Siempre traemos referentes de la magia infantil, porque no se trata de que cualquier mago sirva para hacer magia para los niños. Magialdia irailaren 11an hasiko da eta 17an igandean amaituko da. Hala ere, asteburu honetan lehenengo ekintzak aurrera eramango dira. Larunbatean ikuskizun bat egingo da eta umeentzako lehiaketa prestatu da. Astelehenean programazio ofiziala hasiko da eta horrekin batera ikastetxeentzako ikuskizunak. Hainbat ikastetxe Federico García Lorca antzokira hurbilduko dira erizmagoa ikustera. Astelehenean eta astean zehar egingo dira magia hurbileko ibilbideak Erdi Aroko hirigunetik. Hau da, 30 minutuko magia ikuskizunak. Asteartean berriz 7 eta 12 urte bitarteko umentzako tailerrak hasiko dira Bibat Museoan. Eta Florida Zinema Aretoan proiekzioak antolatu dira Zineforum Gasteiz ekimenarekin batera. Asteazkenean aipatutako ekintzaz gain, ikuskizun dibulgatzaile bat egingo da Emozioen magia lelopean. Ostegunean hain famatu diren erakusleioko ikuskizunak hasiko dira Gasteizko erdigunetik, eta asteburuan zehar zenbait gala antolatu dira nazioarteko magoen presentziarekin. Amaierako galak itziko du magialdiaren edizioa. Atzo bestalde Ordizian 50. gazta txapelketa ospatu zen eta Segurako Ondarre baserriak 5. aldiz irabazi du gazta onenaren txapelketa. Beraz, Goierrin gelditu da beste urte batez garaikurra. Gazta erdia erosteko eskaintza ordea ezen azken urteetakoa izan eta azkenean enkantea superramarari saldu zitzaion 3.550 euroren truke. Azken 20 urteetako kopururik txikiena. Dakizuen bezala 50 urte hurrena da, baina jakin badakigu aurretik ere ospatzen zala. 50 urte dieia, modu arautu baten eta epaime batekin egin da, aurretik ere egiten zan, ez dakigu oso ondo nola, baina lehiaketa egiten zan. Orduan, beti esan dugu ez, lehiaketa da, baina azoka eguna, azoka berezia, eta Idiazabal gazta Ordiziko azokantzat beti izan da, azokako produktu izan da eta izaten jarraitzen du produktu izarretako bat, ez? Asteazkenero jendea hurbiltzen da, ilarak egoten dira gazta erosteko, bai historikoki Aralar eta Izkorritik jistentzien hartzaiek Ordiziko azokan saltzen zutelako euren gazta, ez? Orduan, zerbait oso berezia da, gure azoka eta gure herriaekin lotura oso zuzena daukalako, ez? Eta gero, aldarrikatzea, ez? Gure gazta eta honek atzean daukan guztia, ez? Hartzaiek egiten duten lana, batez ere latxa ardia, ez? Kanpotik etortzen zaizkigu beste gazta lehiaketa eta ferietako bai Salamanca, Kataluniatik eta hainbat gonbidatu izaten ditugu eta haiek adibidez beti esaten digute, ez? Miresten dutela Euskal Herria zentzortan latxa ardia mantentzea lortu deulako, ez? Beraiek galdu dute, bere garaian Merina ardiak egiten zuten, orduan gauza asko esan nahi ditu Idiazabal gaztak eta Ordizia oso lotuta dago. Gaurkoan Asier Plas, CHUko irakaslea eta zientzia politiketan aditu izan dugu gurean Eguerdiko magazinean eta bere elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian. Eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea iritsi da eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Asier Plas, EHUko irakaslea eta geopolitikan aditua. Ongi etorriak eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Hasiko gara, abuztu bukaeran izan zen BRICSen goi bilera eta beste 6 estukideren onartzearekin amaiera eman zioten ekitaldiari. Horrela, BRICSekoek Iran, Saudi Arabia, Arabiar Emirri Batuak, Argentina, Egipto eta Etiopia gonbidatu ondoren nazioarteko botere oreka irauli egingo dela diote batzuek, baina zure ustez, planetaren gaineko mendebaldeko kontrol aldiaren bukaera datorrenekin? Ez prozesu luzea da. Hau da, prozesu luze horretan dudari gabe hau mugarri importante bada. BRICS taldea, aurten beraientzako urte garrantzitsua izan da. Alde batetik, orain arte ziren 5 herrialde horiek, Brasil, India, Txina, Rusia eta Hego Afrika, 5ek lehenengo aldiz gainditu dute G7 barne produktu gordinari dagokionean erosalmenaren parekotasunean. Hau da, dolar korronteetan edo erosalmenean, ez da, esango genuke.
Erosalmenean lehenengo aldiz, 5 hauek aurre hartu diote G7-ari. Eta orain, edapen honekin, zabalkunde honek ekarriko ditu beste 6 herrialde, dudarik gabe sendotuko dutenak beraien ekonomia. Ez da bloke bat G7 bezala, dena esan behar baldin bada ere, baina bada nolabait ere aliantza bat, eta aliantza horretan orain munduko petrolioaren ia erdia kontrolatuko dute beraiek, eta gasaren herena. Baina baita ere hitz egiten baldin badugu nekazal produktuetaz, dudarik gabe Argentina, Rusia, Brasil potentzia handiak dira, eta alde horretatik ere, janariari dagokionean potentzia handi bat izango da G-11 edo G+ hau. Hori bai, oro har bistekoek itxaropena sortu dute hegoaldean eta bereziki Afrikan, baina edapen hori bultzatu dute Txinak eta Errusiak eta bi herrialde horiek euren agenda propioa daukate, beraz beste behin ere hegoaldearen beharrak agendaren lehentasuna ez dira izango, ezta? Nik uste baietz, beraien kasuan bai, BRICSen kasuan garbi dago gainera, zehaztu egiten zaigu. Johannesburgon, egondan gailur honetan, 40 herrialdek parte hartu dute gutxi gorabehera. Hau da, hegoalde globaleko herrialde askok parte hartu dute, ez direnak BRICSeko parte, eta ez direnak izango datorren urtean. Alde horretatik BRICSak bai hegoaldeari begira daudela, eta hor beraien artean ez da bat egon zen. Egia da, Txinak adibidez 10 herrialderen zabalkunde bat egin nahi zuen, eta Indiak 3 baino ez zituen nahi. Eta tartean, nagusiki Errusiak negoziatu du, eta hor erdibide batean 6rekin geratu dira. Eta bazirudien hasieratik Argentina bai sartuko zela Brasilek babesten zuelako, naiz da momenturen batetan ere dudak sortu ziren Argentinan bizidan krisian izkoitz horrengatik. Baina edozein kasutan, azkenean Brasilek bultzatuta, eta gainera Indiak ere nahi zuen, Errusiak ere nahi zuen, oro har gehienek Txinak ere nahi zuen, orduan Argentinarena adostuta zegoen gutxi asko, esango genuke. Baina hortik aurrera, eztabaida desberdinak egon ziren, ez da sartu Argelia. Argelia ez da sartu, baina Argelia espero zan sartzea. Azkenean ez da sartu ze Indiak ez zituen nahi herrialde musulman asko. Eta berriz Txinak zenetan zekan interesa, batez ere petrolio eta gasean, eta horregatik Emirato Arabiar Batuak eta Saudi Arabia sartu dira, eta Afrikan behartzan pare bat herrialde gutxienez, Hego Afrikak 3 nahi zituen, azkenean 2 izan dira, Egipto alde batetik, bai, musulmana dela, baina ere garrantzitsua dela lehen gaietarako, eta gainera ematen duena da Suedeko kanaleko kontrola. Eta bestea, esango nuke herrialde guztien artean, esan ditugu 5, guaintxe bertan, sorpresarik handiena edo kakotxa artean, ez da sorpresa handia izan, baina Etiopia izan da. Argelia ez da sartu, eta Argelia ez da ez sartu, azkenean Etiopia sartu da, behartzalako Afrika subsaharianoko herrialde bat, eta bestaldere Etiopia barkatu oso herrialde garrantzitsua da, kontrolatzeko itsaso gorria eta oroar golko pertsikoa eta konektatzen da oso ondo mendebaldeko Asiarekin, ezta? Eta hori izan da esango genuke sorpresarik handiena, baina nire iragarri dutena da, datorren urtean beste zabalkunde bat egongo dela. Hau da lehenengoa, nolabait ere, gehiago etorriko dira, jakina, Argelia sartuko da, garbi dago hori, litekena da, ere hor hitz egingo da Venezuela, Bolivia ere, Argentina sartzez baldin bazan, Bolivia sartuko zen seguruenik, Venezuela, Bolivia, Indonesia, guzti hauek sartuko balira ipatu ditudan horiek bakarrik, dagoeneko munduko petrolioaren 3 laurdena kontrolatuko dituzkete eta gasaren erdia. Eta etengabe egin dituzten diskursoak izan dira hegoalde globalari begira. Behin eta berriro adierazi diete, honekin bilatzen dutena dela hegoalde globalaren garapen endogeno bat eta nazioarteko harreman ekonomikoak justuagoak izatea. Orduan, nire ikuspegitik hori da pixka bat BRICSek erakutsi digutena G7-arekin alderatuta. G7 zer da? Amerikako Estatu Batuak gidatzen duen talde, bloke, trinko bat, non berak agintzen dut, eta besteek bere agindua jarraitzen dituzte. BRICS zer da? BRICS da aliantza bat, askotarikoen artean, baude demokrazia liberala, baude sistema autoritarioak, baude herrialde musulmanak, kristauak,
eta bestelakoak, ezta? Eta gainez bereien artean ikusi kamika dazkate, Txina eta Indiaren artean, edo ikusi dugu, aztu zaigu bat, sartu den herrialdetako bat, Iran izan da, noski. Iran ez dut kontatu, ze Iran dagoeneko Txina eta Errusiarekin parte hartzen zuen Shangaiko kooperazio esparruan, eta hauen aliatu oso importante bada, Txina eta Errusiarena. Baina Iran eta Saudi Arabiaren artean sekulako aurkakotasuna dago, eta horrek azaltzen du besteak beste Yemenen egondan edo dagoen gerra. Eta ze lortu BRICSek eta nagusiki Txinak lehenago eta Errusiaren bitartekaritzarekin ere bai, Iran eta Saudi Arabiaren artean distensioa. Eta horren truke zer daude? BRICSetan. BRICSak ez dira bloke trinko bat, baina badira esparru bat herrialden artean nolabaiteko negoziazio eta akordioak lortzeko adostasunez. Ez dago lidergo garbi bat, naiz eta jakin badakigu. BRICSen artean batzu direla bazkide gogorrak, Txina edo Rusia bezalakoak, eta beste batzuk jolasten dute zubilana egitera Mendebalde eta Txina eta Rusia artean, India bezala. BRICSen 11 izango dira hemendik aurrera, baina posiblea da gehiago batzea. Hala ere, beste estatu batzuek nahi zuten lehenagotik batzea, zergatik gertu da orain? Garbi dagona da orain arte ez zirela ados jartzen, beraien artean. Ikusi dugu batzuk presa gehiago zeukatela, esango genuke nagusiki Txinak eta Errusiak presa gehiago zeukatela zabalkundea burutzeko, berriz India uzkur agertzen zen, eta lehen aipatu dugu bezalaxe, goi bilera honetan 3 baino ez zitu nahi hartuatu, eta azkenean negoziazio horiek urteetan zehar atzeratzen joan zirenak, badirudi oraingoan bai, erabaki hartu dutela, seguruenik badaude hor azeleradore batzuk direla, alde batetikan bizkortzaileen artean aipatu genezake COVID-19 pandemia, eta Errusiar inbazioa Ukrainan, eta horren harira sortu den gerra ekonomikoa. Eta bi elementu horiek nolabait ere bultzatu dute seguruenik denboran zehar urteetan pentsatzen aritu ziren zabalkunde horretan. Horregatik da momentu birfundatzaile bat. 2024ean, BRICSa ez da izango oraingo berdina. Birfundatu egingo da, 11 bazkide izango dira, eta zabalkundean jarraituko dute. Datorren urtean goi bilera izango da Kazanen, Errusian, dagoeneko esan dute hiria, eta hor aipatu dute ere zabalkunde berri bat emango dela. Eta litekena da 2025ean beste zabalkunde bat ematea. Prest egon behar geha, 5 urteko epean gutxora bera BRICSak 30-40 herrialde izateko. Ikusiko dugu gauzatuko den ez, baina batzuk paperean hori dute. Asko zabalagoa izango da orduan BRICSa, eta azken batean G7-ekin aldertuta asko pluralagoa, ez da? Bai kulturalki, zein politikoki, eta zein irakurketa egin daiteke horren inguruan? Indargune bezala edo ahaldun ahulezia bezala irakurri daiteke? Beraiek ez dira bloke bat. Orduan beraiek ez dute pentsatzen klabe horietan, ahulezia edo indargunea. Hori da pixka bat Mendebaldeko pentsamendu, ez da? Nola Mendebaldeak mundua kontrolatu nahi duena da, beraien taldetxo bat gotortu, trinkotu, eta munduari inposatu bere borondatea. Beraien logika desberdina da, munduan desberdina gaude, interes nazional desberdina gaude, denak dira legitimoak, baina batzutan, interes nazional legitimoien artean, talka dago. Orduan guk zer egin behar dugu, mundu multipolar bat eraiki, eta mundu multipolar horretan zer egin behar dugu, negoziatu eta adostasunetara iritsi. Baina, era gutxi asko orekatu batean. Ez Mendebaldean gertatzen da bezalaxe, orain arte mundua kontrolatu du goitik bera, eta gainera inposatu egiten du Amerikako Estatu Batuak bere borondatea, normalean. BRICS indartuak G7ari kontrapisua egin aldio ekonomikoki, adibidez aurten BPGA gainditu du BRICSa, baina politikoki Txina eta Indiaren arteko lehiak zein eragin izan dezake? Ekonomikoki aliantza bada BRICSa, eta ez da aliantza politiko bat, bi gauza desberdin dira. Eta hori da Mendebaldeko erakundeekin daukan desberdintasun nagusia. Edozein kasutan Txina eta Indiaren artean nahiz eta gatazkak egon, eta batzutan noski berotu egiten dira, baina ulertu behar du Txina eta Indiak elkar harremanerako esparru desberdina dituztela. Eta gauzak momenturen batetan eskuetatik eskapatzen baldin bazaizki ere, oro har, elkar harreman ekonomiko oso na dute. Politikoki, politikoki ere ez da harreman txarrik. Egon dira orain elkarrekin Johannesburgon, egongo diren bezalaxe, Shanghai Kooperazioko elkarteko
bileretan, ze hori askotan mendebaldean ez dugu ezagutzen. Shanghai Kooperazio Elkartea da, badagoen kooperazio elkarterik handiena, ikuspegi militar eta ekonomikotik. Eta hemen India eta Txina elkarrekin daude, Errusia ere bai, Kazajistan, Iran eta abar, ezta? Orduan, alde horretatik, tentsio horiek jarraituko dute egoten seguruenik,